zuen. Eskupelotarekin hasiko gara, gero bada, eskupelotarekin aurrena azpitxapetunak, txapelun ordeak egiteko ditugu, eta ondoren txapelunak. Beraz, Eider Pérez Esmajan, Pello eta Julen Akallebai, Judit eta Ayala eta Xabi Namanes, eta horra ikazela zorionak. Eider Pérez berriro ere, Leire, Aimar, Arkaitz, Sarai eta Andrea eta Manes eta Oier, Iazabal. Zorionak. Eta bukatzeko, kategori bakoitzeko txapeldunekin torni egitezela beraz, Eider eta Esmajan, Pello eta Asier Ranaiak, Ayura eta Amarekoia eta Ganix eta Ekain. Zorionak, zorionak.